Lehenengo gauza ikusiko duguna izango da blog bat nola sortu. Horretarako beharrezkoa da Googleko kontu bat edukitzea. Orduan, aurreko ikastaroan egin genuen bezala, bakoitzak erabiliko du bere kontua. Nik hemen idatziko dut nirea. Eta ja sartzen gara bakoitzak gure gune pribatuan. Hemen badaukagu blogger izeneko pestainatxo bat, orduan hor klik egingo dugu, eta hemen agertuko dira guk bakoitzak ditugun blogak. Asko ietzaizue eser agertuko, baina hemen nik ikastaroa begiteko berri bat egingo dut, ikusteko zuek nola egin dezakezuen. Orduan, ematen diot nuevo blog, eta lehenengo gauza izango da tituloa jartzea. Orduan, tituloa jartzerakoan, kasu honetan jarriko dugu froga izena. Eta hemen, garrantzitsuena dena da, esan behar da froga izena gero aldatu dezakegula. Horretan ez dago arazorik. Baina hemen bai, izan behar da zehatza, zehau izango da helbidea gero gure blogara iritsi ahal izateko. Orduan hemen jarriko dugu froga talaia. Eta hemen azpian agertzen zaigu, esta dirección de blog está disponible. Beraz, onartu dezakegu izen hau. Gero galdetzen dugu ja ze plantilla. Hori ere gero aldatu daiteke, baina hasteko erabiliko dugu simple hau. Eta ja, besterik ez, bakarrikan crear blog. Hemen daukat ja, eadanikan bloga sortua, eta hemen orain hasi beharko nuke ja sarrerak egiten. Baina hori beste momentu batean ikasiko dugu. Hala ba.